Keizo, aurreko bideoan ikusi genuen zelan kalkulatu bi bider bi matrize baten determinantea, orain matrize handiago batekin gatoz, hiru bider hiru bezalakoa. Bueno, esan bezala, determinantea jartzen da matrizearen letra berdina eta sartzen ditugu, bi makiltxoen artean. Eta jartzen dugu horrela makil bat, errepikatzen ditugu zenbaki berdinak, 0 bat, 3, 2, 4, bat, eta horrela. Eta kalkulatu behar dugu. Orduan, hau kalkulatzeko erabiliko duguna ditzen da Sarrusen erregela. Sarrusen erregela. Eta leku bakoitzean modu ezberdin batean idazten da, nik idatziko zuen nire ustez modurik errazena. Beste guztiak guztiz baliagarria dira, eta bakoitzak bere irudi bisualan modu baten egiten du. Baina, ni gomendatzen duena da, idaztea kolore berdinarekin edo beste kolore batekin arte ditugu goiko bi filak eta berriz ere idazten ditugu. Hau eta hau idatzeko ditugu hemen eta hemen, modu honetan. Horretzen ditut koloreak, modu honetan. Berriz ere, determinantetik kanpo, bat, bat, esan ditu, hori, bat, 0, eta gero jartzen dut, 0, bat, 3. Eta behin horrela daukagunean, hasten gara diagonalak egiten. Lehenik eta behin egingo ditugu diagonalak eskerretik eskuinera, eta nola geratuko dira. Hauek izango dira, gure lehenengo diagonala, bigarren diagonala, eta hirugarren diagonala. Eta orain begiratu ditugu, kontrakoak egingo dugu. Lehenengo diagonala, bigarren diagonala, eta hirugarren diagonala. Eskerretik eskuinera egin ditugunak, berdeak positiboan egongo dira. Eskuinetik eskerrera egin ditugunak, gorriak negatiboan. Ikusiko dugu, zelan geratzen den. Lehenik eta behin egiten dut. Lehenengo diagonala, hemendik hasi garen, haien arteko biderketa. Bat, bider bat, hori da lehenengo diagonala. Gehi, urrengoa, hemendik hasten dena. 0, bider lau, bider 0. 0, bider lau, bider 0. Urrengoa, hemendik hasten dena dela, bi, bider bat, bider iru. Bi, bider bat, bider iru. Orain, jartzen dugu negatibo bat. Eta, zabaltzen dugu parentesia. Hemendik aurrera dauden diagonal guztiak negatiboak direla dirasteko. Hemen, 0, bider bat, bider bi. 0, bider bat, bider bi. Urrengo diagonala negatibo dena, 3, bider lau, bider bat. Gehi, 3, bider lau, bider bat. Hemen jartzen dut gehi, ja negatiboa kanpoan jarri dugulako. Batzutan jendeak egin duguna da guztietan negatiboa jarri. Hori ja, bakoitzak nahi duen moduan. Eta berriz ere gehi jartzen dut parentesi barruan egongo delako, azkenengo diagonala, bat, bider 0. Bat, bider 0. Izten dut parentesia, berdin. Nik alde batetik egingo dut parentesi kanpo dagoena eta gero parentesi barruan dagoena. Parentesi kanpo dagoena izango da bat, gehi, 0, gehi, 6. Ken, parentesi barruan, 0, gehi, 12, gehi, 0. Honek ematen du, berdin, ematen du. Bat, gehi, 6, zazpi, ken, 12. Berdin, minus, bost. Matrizearen determinantea balio du minus bost. Determinanteren balioak izan daitezke positiboak, negatiboak edo 0. Eta horreko bideoan egin genuen bezala, idatziko dugu Sarrusen erregela modu orokor batean. Hau da, modu konkretua, orain ikusiko dugu orokorrean zelan idazten den hau. Matrizeak izango du hemen A, bat, lehenengo lerroa, bigarren zutabea. Lehenengo lerroa, hirugarren zutabea. A, bi, bat, bigarren lerroa lehenengo zutabea, bigarren lerroa, bigarren zutabea, bigarren lerroa, hirugarren zutabea. Eta hemen, 3 bat, A, 3, bi, eta A, 3, 3. Eta esan dugun bezala, hemen azpian jarriko ditugu berriz ere lehenengoak. A, bat, A, bat, bi, A, bat, 3, A, bi, bat, A, bi, eta A, bi, 3. Kolore berdearekin markatuko ditut gure diagonal positiboak eta gorriarekin gure diagonal negatiboak. Zelan garatzen zaigu hau idatzita, urrengo moduan. Lehenengo diagonal positiboa izango da. A bat, bider. A, bi, bider, A, 3, 3. Gehi, bigarren diagonala. A, bi, bat, bider. A, 3, bi. Bider, A, bat, 3. Eta urrengo diagonala, izango da A, 3 bat, bider, A bat, bi, bider, A, bi, 3.
ken, zabaltzen dugu parentesia, diagonal negatiboak, hemetik hasiko gara. A bat iru, A bi, eta A iru bat. Gehi, urrengo diagonala, A bi iru, A iru bi, eta A bat. Eta azkeneko diagonala, hau, A iru iru, A bat bi, eta A bi bat. Hau da sarrusen erregela. Hau guztia da sarrusen erregela. Determinantea kalkulatzeko. Baina ikusten duzuenez, asko errazagoa da metodoa ikastea eta diagonalak egitea, hau guztia buruz ikastea, baina